Ni naiz Begoña pirata. Eta etorri naiz nire lagun piratekin, Ainara eta Juditekin, izar pirataren ipuña kontatzera. Bale? Lehenengo, pirata izateko, entrenamentu bat egin behar dugu. Lehenengo gauza, txanoa. Badaukazu guztio txanoa? Bai! Katalejoan. Badauzkazu, eh? Bai! Nones dauka katalejori? Nones dauka? Badaukazu, eh? Bai, hor daukazu, eh? A ber, nola dire? Oso ondo. Orain, aurpegi eta ahots maltzurrarekin, osenki egingo dugu oiu. Errepikatuko dugu? Ui, ez dut entzuten ezer, eh? Aber nola egiten duzuen? Piraten bezala. Aber? Oso ondo! Bale, oso ondo. Beste zarata bat, egin behar dugu. Ze falta zaigu? Abordatxera! Aber nola egiten duzuen? Abordatxera! Baina, abordatxera! Abordatxera! Oso ondo, oso, oso ondo! Bale, zer gehiago falta zaio piratari? Itxasontxia, badaukago itxasontxiri? Badago itxasontxia. Eta itxasontxian zer egiten dugu? Itxasontxi bat. Eta zer egiten dugu itxasontxian? Arrau! A ber? Arrau! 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 No zondo, eh? Batxuk, bai, batxuk. Ni. Bueno, eta honetaz aparte, zea besti dakigu guk itxasoarekin zer ikusia daukaguna? Peruko kokodriloa, bai. Erantzuna da. Eta boga-boga badakizu, eh? Abestu badago? Nola abestu duzu. Venga, a ber. Boga-boga, a ber, dakizu, eh? Marinela. Marinela. Gehiagorik? Ez, errepikatzen dugu? A ber, eh? Bat, bi eta hiru. Boga-boga. Marinela, marinela. Oso ondo. Bueno, nik uste dut, ja, pirata badauzkagula. Hasiera emango diogu ipuñari, bale? Bale, Bizargorri pirata oso famatu bat zen. Baina ja, urteak aurrera joan dira, eta Bizargorri pirata izateari utzi dio, eta nekazaritzan sartu da. Ja utzi du pirata izateari. Baina pirata izateari utzi arren, bere ilobari, izar den ilobari, ipuina kontatza, edo bere historia kontatza gustatzen zaio. Izar, hiru urteko ume bat da, zuek bezala. Eta gandazegi eskolara doa. Zuek bezala. Abenturazale amorratua da. Eta izugarri gustatzen zaizkio abentura ezberdinak. Gau batean, Bizargorrik berak inoiz aurkitu ez duen altxorraren historia kontatu dio Izarri. Altxorraren mapa oraindik gordeta zuen. Baina berak ez da bere marinelek ezin izan zuten altxorra aurkitu. Izar gau osoan altxorra horrekin amesten egon zen. Ohetik altxatu, eta bere aizite, kubunean zegoen bitartean, bere logelan sartu, eta dena ondo-ondo miatu zuen. Eta zer aurkitu zuen? Tutu bat! Eta zer gehiago aurkitu zuen? Altxorraren mapa aurkitu zuen. Mapa! Izarro zurduri zegoen. Ez zuen nahi inork altxor kutsa topatzea. Zaiatu zen, bera bakarrik altxorra bilatzen. Horain txagoan zitzasuntzian, eh? Eta konturatu zen laguntza barik ezin zuela altxorra aurkitu. Beraz, eskolara joan, eta bere lagunei esan ziren. Ea lagunduko dien
altxorra bilatzen. Baina oso garrantzitsua zen sekretu bat izatea. Ezin zen ez Maitena, ez Marene, ez Asier, ez Agurtzan enteratu. Baze beraiek ezieten klasetik urteten itxiko. Benetan, nirekin batera piratak izan nahi duzuela? Benetan? Bai. Nahi duzue? Nirekin, eh? Bai? Bai, oso ondo. Orduan, danak ado zeudenez, jantokian zeudela, Izarrek altxorra urkitzeko plana kontatu zien bere lagunei. Mapan, Ametxeder izeneko leku bat batean zegoela esaten zuen. Egun guztia bidaia prestatzen ibile eta gero, itsasale izeneko itsasontzi batera igo ziren. Guztia. Itsasontzi hau piraten entrenamendu ofiziala egin eta gainditu zutenek bakarrik ikusezaketen. Ikusten duzu zuek itsasontzia? Bai! Nork ez du ikusten itsasontzia? Bai! Hori da piratak! Hortaz, lagunduko diogu Izarri altxorra bilatzen? Bai! Denok batera arraun egingo dugu, ezta? Bai! Batera joateko, bai? Venga, ba, eh? Aurrera piratak arraun egingo dugu, eh? Bat, bi, eta... Arraun! Eta oiuan ala zen? Itxasale itxasontzian itxasoa zeharkatzen zeudela, bat batean aize bortitza hasi zen. Aizea hasi zen. Eta itxasontzia alde batetik bestera mugitzen zen. Orduan, Izar kapitainak ganontzeko piraten esan ziren. Piratak! Nire sanak bebe behar dituzue bestela, itsasontzia ondoratuko zaigu. Deno, venga, alde batera! Orain beste aldera! Eta orain ipurdiarekin salto bat egingo dugu. Salto! Orain makurtu! Bale bat itsasontziaren gainetik salto egiten ari da! Bale bat! Eta olatuak gero eta handiagoak dira. Olatuak ere gero eta handiagoak eta itsasontziaren gainetik pasatzen ari dira. Gainera, euria hasi da. Eta egoera gero eta larriago jartzen ari da. Hori dela eta bere euria. Hori dela eta gero eta harinago arraun egin behar dugu ekaitzetik alde egiteko bestela itsasontziarekin batera ondoratuko gara. Venga, ba, arraun, baina harin, Ba, bi eta arraun! Eta
bat batean itxasoko errega zen Poseidonen seme agertu zen, Triton. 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 Ikusten duzu Triton? Triton. Eta hau esan zien Tritonen. Bilatzen zaudeten tokia, ametsezko leku bat da. Bakarrik, ume, zintxo eta ausarten ikus dezakete. Horregatik, bizargorri, izarren aititek ezin zuen antxorra bilatu. Gainera, garrantzitsua guztion artean egin behar duzuen lan, denok batera, bestela ez duzu aurkituko. Zuek zintxoak izan zarete? Bai? Esan diezu ez zuen irakaslei ona zatoztela? Bueno, bueno. Arduratsuak zaretela ikusi dudanez, hitz magikoak esango ditugu, ametxederrera eltzeko. Ondoan duzuenari eman eskua. Eman eskua. Ondoan duzuenari. Eskua, eskua. Eskua, eskua. Eskua, eskua. Oso ondo, a ber. Eta denok batera errepikatuko ditugu hitz magikoa. Entzun, eh? Una banana yi hao. Una banana yi hao. Isi mini hao. Isi mini hao. Uo petite danse. Uo petite danse. Atleti! Iu! Oi, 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 eta... Bueno, azkenen hau, ezkeni atletizale amorratu arraiz, bale? Horregaitik atera dugu. Eta bat batean, leku eder batean agertu ziren. Palmerak, krokodiloak, eta elitak gainaz betetako irlara heldu ziren. Orduan, kaskagorri pirata berehala konturatu zen, leku hura bere aititeren mapan agertzen zena dela. Goazen lagunak, gogoratu, Triton erregeak esan diguna. Denon artean, lortu behar dugu, bai? Lan kooperatiboa da, bai? Venga, ba. Orduan, izarrek mapa bat hartu zuen. Hartu zuen. Altxorra aurkitzeko lehenengo eta behin, bos, pausu, aurrera, a ber, non izango den? Bos, pausu aurrera, eh? Kontatu nirekin, eh? Bat, bi, hiru, lau, eta bos. Ui, ez da? Ez da, lau? A ber, ah, vale, orain, hiru, pausu, atzera. A ber, kontatu. Bat, bi, Gogoratzen duzu zure badaukazuela katalegoa? Oso ondo.
Eta orain ipintzen du. Zutik jarri. Zutik. Zutik jarri. Ondoren bueltatxo bat. Bueltatxo bat. Eta azkenik inburdi dantza. A ber, nola ditu inburdi dantza. Eta... Tatxan! Altxorraren kutsa zabaldu da! Bai, altxorra! Txokolatezko txamponez beteta dago kutsa! Txokolatezko txamponez! Banatuko ditugu guztion artean txamponak! Bai! Txai, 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 txai! Eta ikusi duzu ez da? Askoz ere divertigarriagoak dira gauzak lagunen artean egiten dugunean, bai? Orduan, orain bai, banatu aldu. A ber, bai. Bueno,